Gabon. Gabon. Hostia, oye, traia zarra, eh? Eizen da hori. Hostia. Lehen, Ikusi zaitxo disfrute den, lehen, hau bestik txatin dago jendik ez ikusi, baino, guapo, eh? Bueno, este hasiera txarra pixkat movidan azteko. Ze estilo de gau, nola... Ni estilotan oso basiku, no? Eta banean black metala dala, ez? Baina hori oso... Euk nola definiuko ban. Ba, betiko galderi da, ez da? Bai, ez? Estilo pilo baten nasketi edala esango nagoen. Bai, Black metala bai badau, oso presente dau, bai, ez? bai gure intentzio izan punkiz da hori da urtetan dozkune. Punkixe. Eh, bai, akauen zuke mila bitarra zaztazu, hau elkarrezketitzeko, da beti esan zute, joa, ez total ikusten, hori burue gitarrista moduen, da holan da, akauen, aldoten nahi txandot. Guzen jandun egin, esan zer, krust haue edo hardcore haue dana, bai, akabuen, Bai, mila influentzi da guzen, ez bai ikerrek eta bainik, hau da urtetu nazkunen, ze estilo da, urlik da. Ni, da gauza bat, askotan esaten dauzkuina da, zer eitxezu, gehienetan esaten duna da Blackenet Cruzcore. ja, Hori da, ez, bai, urbilau dau power popetiko, baino. bai, bai. Hori definiz. Bai, de hecho, oin izan dekela kore, bai, batzauk ez hardcore toke bat, igual, zeatan, breakdownero dago, ezela, beste que black metalain tu, baizik eta baita badaula toke, nola esan, entretiempo toke hori bezala, ez? Bai, gero beste ritmo batzu dauz, rollo debiteruek dizenak, tupa, horrek eitzen duzenak, bai badauz, bueno, akabuen, urtaten dauzkuna, da. Horiek. Earki. Gau, momentu bat egon nahi, bueno, momentu bat, zeske, vale, ya está. Ez diat iriki nire txuletik galderana, vale? Eta, claro, buruz ja inalkonian, hainbeste denbora eta gero, baina nahi xo diat, horre ukitzi betire txuletila hori. Orduan, bueno, azteko, pixket ja izotza apurtu deula eta hori, pixkat eure buru aurkezteko eskaukeat. Gua izen, pixkat musikikin zer lazixo dekan, noiztik aia izen musiki jotzen, bueno, pixkat hor, euk kontau nahi diguken dana. Bueno, andoni nahi, aurrikusko zer moduen, da miotarra nahi, darue talde baten, o taldi okitzen, amasei urte dagoete zen edik, amasei urte baino, bizo. Eta orain arte kanta bakarrik itzen dauen, sorger taldian, bueno, berez hori taldi da segiten duen bakarra, hortik sasoietatik, eta orain egon ginen bai Iker berantaldi itxizauela, hori zauena, eta gero gu behin pas baten, lesino ezberdineko gizaudien, da gero bateriz epitxin gehitzu zen, da aspaldirik ezetuten gara, da ingendun bueno, ingendun hasiketatan berzinu itzoten hasi ginen kodo taldina, dana Madrileko stoner talde bat, Vale? dana baju eta baterize, da horren berzinu itzoten hasi ginen, bajo bat okin hauen etxien, eta gitxike kantak ataten hasi nintzen, eta gogoratu nahuen gitarra bat okin nahuela galdute hortik, esan da, erregalen jostina, eta deupe itxi nahuen lagun bateri, da galdute hon da gogoratu nintzen hortiko zala galdute, da erorregaz hasi nintzen joten. Da, hori, stoner talde batetik, stoner metalero talde batetik, ona heldu gara. Da, hori, ez da izan gizak esan. Ez ondoziok sarrera bezala. Nire relazio musikiaz, hori da, txikitzen baitzoten hauen gitarri, gitarra klasik eta mondotez, bueno, solfeo barik eta zebe barik.
eta hori, relazio bat txikitzerik da musiki entzuten, gauen, gauza bate beste bat duten da. Arki, arki. Ba, bueno, txakiat pixkat ezautzeken elkarrizketa hauen nundin noa juteien, ze atal dauzken, noiz baita ikusi baten bat. Bai. Hala, Ni ba... idatzi dut, lo que pasa que esto timitzen andoni nahilik. zein de gire Twitcheko nike? Jakin balik. Gerkon, Gerkon. bai. Vale, sona, bai. Esan berrazo bat, azkenin alotonto jende desente pasatzek, eta danak etxauzkat kolokaute, baina bai, sonatzezik. Vale, ba, bueno, baki gordun hasiko bat jugela pixket kompozizizui buruz, vale? Eta gero jungo bat juk beste ataletan sartzen, ba, teknika, gusto pertsonalak, eta gero bat segun zenbat denbora gehatzen zaigun, ba, ja, bueno, euskal musikan estena, gaztea jeite hau, gaztean ez die, bakik, beti huela esatea, baino. Batzutan aiatzea gaituk, bestetan ez, baina, bueno, aiatzen badituk, ba, aiak guaituk, eta beste gauzakin gara. Ordu, pixkat, kompozizio atal hortan sartzeko, bueno, konposaketa prozesu hori nundik aztek. Adibidez, etxin aztek eta etxetik lokalea ematezue, lokalin bertan improvisauta, hostia, hau guapoziok eta horri eltzexo zue, nola ek prozesu hori, nola junoidek? Ba ametik azten da, osea, justo hemen etxetik azten dut, etxetik edo kaletik edo zer dan. Vale. Uste dut pertsona kreatibu nahiela edo kreatibidadien inbertite dutela nire deporia. Horrek ez da gure esan, nire kreatibotasune hona da nik edo zer esan. Baizik eta deporazko emoten txatela horreri, da gauzek eitxie gustaten daz, pilo bat. Hemen etxien eitxe datez, gauza askotan, oso kompulsibo azten nahi gauzek sortzen, bueno, gauzek sortzen baino, igual ritmo bat sortut emadoten, edo ideat emadoten, azten nahi tararieten sorulez, ikasi arte. Deskubridu tener arte, graba aldotela, mobilen. Ja hori zen zaila betagie mandu geneko, Da hori, dakotez, neure tarareuek aurre sartunde, urlik black metal bat, hogeta marrer arte, gero idea ez da izer, da hori. Da normalien, holan eitzen duz. Osa, erute dotez lokalera, gero ikerrari esaten txak itxigora bera, zer gudoten transmitidu horregaz ritmugaz, edo zer, zeakabuen baterizek emoten txo, zentzun bete edo beste. Claro. Naiz eta, oza, alzu egin lehen esan zune hori medio tiempo batzuk, bai, itxamazun zentzun guztiz aldatu tentxo. Orduan, hori bai guzteten dazko erentzi bat tega zeitxie hori lanketia. Hori, edo ira baten bideratu edo beste baten, oza... Bai, holan. Eta nola izan, eta beti ritmo bat aipaudek, tarareo bat aipaudek, tarare hori beti rife izan oidek, ala letra batetik hasi izan aiz, o melodi batetik hasi izan aiz kantu bat iten. Ez, inoiz bez. Osa, bai esamen, zor gertzen ez du azte esan nolan kantak, osa, dana da ritmo batetik, eta gero sartzen da botxa, edo ez, edo horren arabera. Egize da, orain, neure limitazionukaz, nagoela gitarri etxoten, eta gero mila pidadela horre gornaten dana, gero abotxa bez hartun behar, asko konzentrabi nahi, eta batzutan, edo gitxia bitzen do kanta, edo ez, alan dabe, emoten do zentzazio asko abestute dutela. Igual gitxia hube halko zara abestu. Bueno, esan nahi dek, leku gutxi utekela instrumentalantzat bezala, edo... Bai, bueno, batzutan igarri alda, oza, nauela horrek ritmu gehitzen, da gero, akaboko zatizek, horria, de repente, ez da guapotxik. Bueno, sin más, horre ez dakote, oza, sentsazio bat, bai, nahi botaten arrezen hori bururi, ez martiriz, ez, sepultura pe hori itzen dago, eskotan, rollo eta gero baita, orain gitarra pakarreta, da listo. Da ez da oino lango arazorik, kanti holanda. Da igual bizarrez. Bai, ados. Eta teori musikalik badaukek... Bapes, eskolan eman dutena. Osa, badaitz zer dan baltz bat eta zuri bat, eta kortxea bat, bai, ez
Itzen baute zen nik. Ja, ez, gehixo nitxik adibidea jartxatik, ez? Osa, hori da nivela, Vale, Osa, vale, osea, orduan, badaitz, esan. badaitz konpasak eta gitxi gora bera zelan duzen, bai, ez dakot oso klaru, alan dabe asko gustatzen daztena da, numerukaz jolastie konposaketatan. Vale, Osa, ritmo ez bat, zentzutan? igual golpiek edo zer da, osa, numerukaz jolastie, igual hori sorgertzen hola nahi txentu ritmo asko. Da hori masei urtetan daroten, bueno, masei gitxi, gauza bat etorzen edik. Dakoten kargie Entzu ondo honin. etorritxe, zentzu oso honien ganera. Dana duez numerukaz, igual barri mutie zazpibi bost. Da orduen, edo zazpi vuelta 10, edo zazpi golpe dauz, da gero bi, da gero bost, edo ez da izer. Justo hemen, iminzun lanan, YouTubetik entzuten bazun ez da euskanta guztizek, bai, Bandcampetik bajatu esketero, bai badau kanta bat estra, eta hor oso nabarmena da punto baten dinotena. Vale. Guzu espliketi ez jota? Joizak, bai, aurrera. Ja, Ai, jakeuen nau da. Tranquil, gogorau, imerdekela, behin aldatzeken nintzea, sonido original para músicos, aktibau. Bai, momentuz bai. Ez da zeu zer edo... Bai, nik ustean notau da, lemlan, taka, algo izuela, gehiago sartzen bezala, ez? Hori tuzekuri erakutsi notxean lehenengo bihar, da bizek esan doztien bardina, bai mirri bajistiek eta edorta gitarristiek, esan doztien gauze bakarra, esan doztien lehenengo gauzi da, honek kontu edako, da hau oso matematiku da. Da zelan da, logike batako, dana bi iru, lau, da hola nimitxe zu pizarra baten, da orain akopla, horra. Da hori da, hau da adibide eskar bat, Aha. Baina, bai, ulertu jat. Honelako konposak eta erak divertitu dozti pilo bat. Neiko zoru da, disfruteten dut bai, jentiek gudaueniko buruga ondo hartun, da, imposibli da espadakizun, da, horrelako kortiek emoti, bueno, placer maltsurra da, bai, ulertzea. Ziok, ezautzeke Borja Mintegiaga imaginatzeat bai, ez? Lanprea taldea, tekela baita oso, emlan ritmika oso komplikau egin dazea, entxeabean, tipo bat egigozian bideo bat lanpreago kontzertu baten, eta zea pogo erdixen, eta mobilen kalkuladorekin. Kalkulatzen bezala, headbang gineze ritmo tain berruan, ez? Zema buelta zaudean headbang gineze. Da, pixkat hori dek, ez? Zoteken hablen de, hostia, noiz moiu, ez? Nola moiu. Enten itxegen arte rifen undi nola dihun, Gero bai da, jodoten zatize, hauri baino, ez da, gero, ez dako zerikusirik horregaz ritmugaz kanta osuek, baina hori sartzen du, da sartzen da moduen badue, da disfrute bazuen disfrute. Da punto bat, neiko exigenti dana konzentrata un bizaralako, bai, disfrute itxan dutela. Igual da, komposak tukeran, gehien disfrute dut dezen ritmuek, igual joten ez horren beste, bai, komposatuten asko divertiten, honekaz ritmukaz. Gero beste batxukaz, divertiten egizau joten, edo zuzenin joten, bera. Bai, urtzea. Vale, hemen ziok, normalin ez diat soinuatik itxeken, vale, normalin, baina iritzizite kasu hontan pixket itxen berra daukagula soinuatik, ez? Gexen bat, bai, atxu diatenin bertan lehen bialdu iztekenin gauzek, haitzen honau pixket atzaldin.
eta oin bat atxu jatenin, zertziokor. Lan, lehenago da, ze tonalidad, ze afinazioetan ziokor. Afinazioa, igezko lanan da mi estandar, Ni estandar, baino, eta, esan, eta urtengu da hau re estandar. baino, Gauzie da, batzutan, ez dute zela kintek joten, sino kuartak joten dutez, orduen vale, diferente entzun alda. bai, Bueno, diferente entzun alda, diferente entzuten da. bai, bai. Seguruna. Mitiko, hau, hartzekela da, jotzekela goiko kintia ez mi hau, eta honekin, rollo, Ez dute itxen beran oktabi, itxen dute zuzenien, hola nini. Osa, bat bi. aha, vale, Nire kintiekin, hola xe, vale, ez dik xo egiten goiko kinta gabe. ez. Eta ordun nola lortzek soinu hori, hain, nik izango nian, incluso, eitzen da, en plan de, drope hau deziok, eta zehuz aipaudek bajuena. Bai, hor dago... Hortzio kontu ez? Hor dago trampi, Vale? Izatez dakot gitarrie abe bategaz, ABI pedal bategaz imintze. Barkai egin Itxen ere dagoena da- ignorantzixo etxea zer da, no? Bai, hautsek esplikeko entzute, Vale. Ez da lehenengoko bidarra esplikete dut. Vale, Da itxen dagoen horrek pedalak da, edo manda batetik bota, osea, itxen dago bifurke seinala. vale, Osea, zu gitarra bat edo sekusune esartzezu, da urteten dau seinal bi. Vale. Nik aldot elegi du edo bat, edo bi, edo bizek. Dakot bat gitarrarako izango zena, eta bestie itxadotena da oktaba gitarra bat, eta gero distortzio bat bajuna emine. Mhm. Da hori jute zan, bajune amplifikador batera, eta dana. Eta gero bestie gitarran atatena, baina. Orduen, ez da bajo bat, da gitarra bat, oktaba eta bizek alda batera da nire soinua. Vale, bai. Orduan, Orain jototena gitarri bakarrik da, bai. Bai, esan, orduan bajuntzako atadeken kanal hortan, oktabadore batetik pasatzeko oktaba bat jaisteko notiei, ez? Vale, Bai. eta gero bajo distortzio baten pedala sartzeko batia, eta gero Bai, bajo ez ampli batea hasi. Vale, ulertzea. Ez daz. Vale. Bueno, hori lehen, orain beste trampa batxutako tez, jente asko raro bituten doz, dakoten montaji gaitxik, ze orain dakotena da, osea, bera bajuen distortzio edo preamplifikador moduen erabiltzen dut, Vale. eta gitarran bebai dakote preamplifikador bat hartun de dana Pibin 5150 emuladora edo copybet preamplifikadorana. Guai. Da gero dakotena da, jake pue bat erregala doztia, erostiarren, dakot hau, dana emulador bat pantaiena. Aha. Dakot ez bi, bat gitarrintzako da besti bajuntzako, bardinoti ez. Hone, deskataloga eta da, zuzek, ontsak erosi marke. Da hori, amendako zuz pantai ezberdinak, egiz esan ez daize pantai dakotean, bajuntzako uste dotakotela 15 pulgada biko pantaile bat, Vale. eta bestien ez da ipadan 51-50 lau amabiko emulazioa. Hau marabila da, Osa, batez be, lokala badako zuen 3. piso baten. Gori pasaten da eskun moden. 3. piso baten dago ezu lokala, hori? Bai, holan toka da eskulako. Ja, hostia, imaginatzie bakarrik katxarrodanakin gora eta bera, Bai, hori ba. Bi gara ganera. Claro. Bi eskatalde baten, bueno, tromboie joten da baina berungo dauz beste gauzi batzuk, bai. Bi izan da, eske marroi mandu da. Aparte hori, aprobadin dauen, niretzako sonido ondo dau. Bueno, holan, peatatik botaten dut, dana. Da lepue, txarto, pantaile bajatu baino, beto. Bai. Ja, nik, hau, egonitxean dela demora pixkat baloratzen zeuze digitala pilatzia.
Adibidez, hor zaudek Elixen, Stomp, eta bueno, aukera ezberdinei behire Bai, bai. honitxean. Gexen bat, hostia, ze nik, ze amateat, mesabugi bat emateat, eta 4x12 batekin. Eta, karo, horrek pixatzeik, okupatzeik, eta dana, ez? Soinu ere guap. Esan. Mesa buizen pantalla dako zu, honek handiz hauet izenak normalin baino, edo? Ez, zaugat PBJS 400 duzteak la pantalla. Bere garaxen 90-tan usteat Satriani gera batezun pantalli ustea dala JS gartzezio da, bueno, igual ez teke, baina ala sonatzezik. Sin más, nahiko merke erosinean bere garaxen eta horrekin. Baina dek, hostia, okupatzeiken eta pixatzeikenak izton, da, orduan, sin más, baloratzen honetxean, baina era azkenin soinue... Soinu... Igual pureta xamarra nauk, baina etxaiat. Bai, gente asko, ez dut uste pureti eizati dela, bai, akabun barrera mental pillu imitzen zagun. Neue bai honai dude pillu hau hartun baino harin hau, hartun da gero bai. Ez da izema kontzerto erundotezen honek aparatuek, eta alan dabe, pantalli ez, bai, amplifikadora erun etxen hauen. Por si acaso, orain amplifikadora ez dut eruten. Kaja bat hartu dut txikizet, da hor duen. Dana. Arrazoi dauk, azkenin, de hecho, etxine hoten hau genin jotzen daola dana plugin egin jotzeiat. Reaper plugin eta aurrea, ez? Eta soinu oso naziok, eta gaur egun, de hecho, aiauden puntu batean ikuste emulazio digitalareia oso ondo. Hala ez tek mitiko, nik bere garaxen egiltzen egan hau, digo, podgo de basura, en honek sonatzeik, igualdek ez detelako lortu soinu hona atatzi, baina irutu zitek dekela puto peor. Baina, claro, gaur egun ja... Akabun hor, oso garrantzitsu da pantalle hon bat okitxi, amplifikadora bai bada importantie, bai pantailekaz alda jolaztu da ondo. Da horregaitxik hau ikusten honitzen, akabun hau da, gente pilo batek eruten dau, lo que pasa que eskara consciente. Honelako aparatuek. Mesu gabera, honelako aparatuk ez duten da, eta nada digitala, da orain esan zu, areri, zure sonidu ez da ona. Bale. Nik usteat askoi jarriko aldimazioan kemper bat, emulatzen mesagogi bat, opibi bat, egon nahi dekena, eta penetako amplixe, eta gaur egun, igual oso zibariti baldimaiz igual bai, baina nik uste ja nivela ainaltu da hola... Da nik uste hor, hongo da ezberdintasuna, da segurun hau pantaile batek soinu hobi hau edakola. Bai, joder, neu nahi munduko gitarristeriko biena. Klaru da kotori, ganera. Da, ez dinot ardipurdiko sonidu danik, bapes ganera. Obie edo ez, bai. Eta ja basaran zibariti eta zeure konuek eitzen hasten basaran, da, bueno, konuk egin edo moldie eure pantailak, bueno, ja hor ja gauen, hori ja beste mundu, Zeruzune. Baina, honekaz, ez duengo horren publizidade gehiago, bai, ni kontenten nago. Alan dabe, Sorgerzen bai erabiltzen dugu beste erabateko pantaile bat, neu hasi nitzen hori arreglaten, zeitzik errein zen pantaile, da hartu nauzen altaboz bi diferentiek, lauko pantaile bata, da bakarritakuz bi imintze, orduan dako, pantaile bizen ezberdintasuna, kono bizen ezberdintasuna, eta gero, bekue zulu edalez, subwoofer moduen bebai erabiltzen zu, orduan, hori ja ezin zu, hori sonidu gustaten badatxu, ezin zu simule. Ja. Ja, bai, berdekena. Hori da dauena, bai, karo. Hori biletuten da, egin bile proba, da, hori pasaten da, leko oso txiki baten bazu zentzoten, da hori pantaili badakozun, apelo due, haupa zu. Bai, mikrofonie bitxu jenean, Lagor, claro, es que zuse...
Karo, non imingotxu mikrofonue, ze mikrofono imitzen ze distantxire, ja hor ja esu jolastuten zeu. Zu teknikugaz fizein bizara, zetxi, tekniku zaupaino gizo daki. Baie, gente asko esaten da bena, eske pantaili hobeto, ez da izek azutan. Osea, akabun pea batet itzungo da igual peie, pues, kakatxa bat da, edo ez, edo zukuzu soinu ez da hori, bai, soinu asko zobi hau edako, hor behia variable asko dauz. Ez que soinun munduek izton lokura zaharra eritzu zit. De hecho, akoratzen hauk, nire lau batean komentatzen nian, en plan de, jode, gitarri jotzen hainbeste denbora tarda hodiat ikasten, da oin zaila izeten gaine ikasi garetela soinue nola digu, gauza bat niku diago, ez? Gaina jartzeko soinue analizatzen. Zite kriston mundu interesantie, baina kompleju oso. Pues bai. Da, zematetak izau sakondu, txarrau. Horitana bezala. Ja, lagunek albozi txitzen zaitxuie, familizia ja etxu itxen erregalorik egagunatan, oza, ja, dana askotan. Venga, ja, komposizio atal ondan azkeneo galdera bat ingo ja, vale? Eta ja teknikara pasauko batzuk. Claro, hau kuriosu que ustea da izela oso okerrez banatxiok, etxea zemagarren gitarrizketi da, hau, 60 gora gitxikela seguru natxiok, eta ustea lehenengo aldixe dela bi pertsonako talde bateko partaide bat etorri dela. Claro, orduan, urlik zerdek, demokrazia la diktadura. Nik esango nagoen dela, demokrazia espainola. Osa, zu boskatu itxen zu, bai, gero errega bat hau, baina ez da bena horti mobiduko. Ez, baina, galdera hau beti zatea, pixkat broma bezala da. Bai, da oso galdera interesanti da, Ze, akabuen normalin batek tiretuten dau era baten edo beste baten, beste batxuke olatu hartzen daue, eta beste batxuk, atrasa itzen daue. Olatun kontra ere juten jendire bazio. Kontra. Biko taldietan, hori erreza da. Txartoruten bazaran, akaba taldi eta... Ez que, claro, ja, nik pentsatzen ean, iru izen ezkeo, zatek, jode ideia bat argi hauke benin, bestik amen esan berdik, ez? En maioria argi bat zio, baina, claro, ostia, bi pertsonako talde baten, bisok oso sinkronizaute zaudete orokorrin, alkar konbentzitzeko itxezuen lanak, igual taldeko lan karga onbine hor exigiko izu, ez? Bueno. Bai, esan. Ez, esan dekena dala, baina, klaro, azkenin bi pertsona izan da, ez baldin mazerate ondo konpontzen gauzek aurrea amateko orduan, igual, hori, taldi eutzi eta listo. Bai, bueno, posti batxok emon, lokalan, izan bide. Sin más, oza, egizan da, hori, esatzutena, gaun batek tiretuten dau ideataz, edo ez, da bestiek beste gauza batzuk aportaten dauz. Horiek. Vale. Orduan, demokrazia la española, utziko jau. Ez da, erregiek itxitzen txu gauzek itzen. Horiek. Teknikan atalea pasako batzuk. Bueno, lehenik eta gain. Badaukak rutina bat, teknika rutina bat, beste erabatea galdeute gitarra bat eskutan hartzekenin zein oidek. Ez dako rutini da kantak jotia. Da, esan zutena lehen bai. Zeuser ataskaten bada ez den buruen, ze ritmo bat edo okurriten da, ez edo zer dan, auri ataten ala egin duten, Da, zelan atara, karo, horrein arte ez taztelez okurritezan, mobien grabatie tarareu, hori joten azten itxen, jo, ikasi, da, gero, bizar, makarri izaten nahuela, aztu. Bueno, gitxikora bera, akordate, zara, numerukaz badan, apunte itxezuz, horlako apuntietako tez, milioi, bueno, gero zara akordaten, bueno, bizi hobi autopako esan bera, ritmo. Vale. Da, hori, ez dakote rutinerik, besen nahi oso teknikue, aldotik usi nonok itxen da gauz interesanterik eta
postu, directamente, zetako esango zurik. Gero igual, ba, jo que se, ba, kanta bat gusteten da, ez da inorena, ba, ikusi nonok itzen dagoela coverra, da gitxi gora bera jo, ba, bueno, basu ez gauzek ikasten, Claro. bueno, tekniketan, eske, ba, super nuluen, osea, Ba, atal hontan honi buruz itxingo jau, así que, bai, bueno. bai, Ni botan hotxeat, teknika gogokoena. Jotzeko edo entzuteko, berdintzik. Hau, teknika ez tekena, jo, aitzekin ino jotzekin izatekena, harrau. jo, ba, asko gustatzen da esena diez, joteko batez be, honek dizena rollo Dillinger Escape Planen rollo dizena kortantiak, horrelako rolloek asko gustatzen da ez joti, eta gero, ba, zati black metalerutan da dizena soka baten, soka ezberdinetan aldana izan, bai, hori soka baten egotie, ba, asko gustatzen da, horra ritmoek egizan. Adibideen bat, hauko aldiuk. Bai, Neuke ja momentuan, kafine duten. momentuan neuke, gauze bat erantzun berriat eta... Ah, vale. Ez que, hijo hori eta ontsen nauk. Honai, sonido original aktibau, hori. Bai, Hor bizen hasta dut. bai, ikusi, eske hori, etxakiat, parada hoxei, enatxo seguru hori double stops deitze zaion, edo stops, eske enatxo seguru ze izen dauken. Orain txuko txagu paradina. Paradina. Ez da ez. Vale. Eta bai, besti mitiko tremolo pikin, edo Estás. en plan de a muerte. No paradina. No paradina, exactamente. Paradina eta rapidina. Ahí estás. Eta basiok teknikan bat, gauzan bat, saiatu aizela ikasten noiz baiten, eta ez tekena lortu edo oso zaile intzakena, hola... Hori, bai, saiatu aizena, baina ez tekena lortu. Ba, asko kostatzen dena, justo horretan, rapidinetan, ritmo honek debiterut izenak eta datorreniko lan rasgeo batetik, da gero pasati horra, asko erabiltzen dute horrelakuek, da besoko tentsinuek kontrolatie, pilo bat kostaten da. Osa, oso konstiente izan benai hori datorrela, enaiela egon beharra intenso, eta, claro, osa, ez dakot neupe oitzurerik, eta tenso imitxiek, ondino bloki eitzen zu gizabe, soki ez da pasaten bainanin. Da hori bai da asko kostatun da aztena. Gera hori, ze teknika kostatun da azten, ba, hone, zuipikin eta honek, ba, ez, zeitxik, alegin duen nahi. Osa, kostaitzen da azte Bermiotik Nueva Yorkera ugerre etxan zutia, eta ez, zeitxik, alegin duen nahi. Osa, izke nire, bueno, nire beste taldekile sorger zen, zabat, zuipikin egiten zaben, bai, hola, durepa. Osa, hori bai bada, hori abilesize bai badako, eta altzaragon berari begire, ba, bosturte. Bai, ikusten zu estana erresa, da alferra nahi, da nik udotena da, atxo. Ja, bai, lertzeat. Baina, askotan esatea dau, baina zui pikinedek daun teknikaik desagradezidona. Plan, eotea ize hilabetik eta hilabetik ikasten, menga, metronomoakin, taka, gero izteik momentua deoteiz bi hilabete joa gabe, eta kitxo. Eta kago. Plan, teknika hori da, no, a ver, igual berriro jartze baldi maiz bueltaukoek, baina baso beste teknika batzuk behin ja dominatzea ditukenin ez ditukela aia azten. Baina, zui pikina, tio...
Bai, Teknika kabroia. da kostaten da gazten bai bada, arpegioek eta holan puiega, zeitzi. Vale. Karo, txikitzen eta bai itzen genuen arpegioek eta eskugaz, Zehatzekin igual, ez? Karo, daia posizioen emintzako zu. Claro, Daia lekuen dako zu eskue, lekuen dako zu txamarrak, claro. egiz eta bai, ez dutela indaga, arpegio ultra rarutan da kombinazio extravagantitan, erreza itzen genuen, beragora, da perfecto. Bai, puiegaz, kostaten da ez. Kostaten da ez. Neire bai hori, Ni, izan dikena, espainolekin da arpegizuk ekia biditzakin asko txuzkeo, geho, eski, claro, puikin ez daukek margen iguela, en plan, puikin azkenin nahi bagen seigarren soka, lehenengo soka, movimentu oso zabala berdek, bestikin bertan, hori, bai, bertzeat. Bai, gero hor esan zune, deko soka da goiko soka, justo intzotena, amena, hori, izatez, da, bai badako lengugaz, komposaketa zer ikusi ze, eta teknikikaz bai, bi izankeran, gauze asko oso limiteta, sabes? Zeusara, dauena, ez dako zu beste bat albuen, claro. Aztu intxaskante da beste itzoteako zatibetako zeusara, orduen, izatezan, beko sokak eta goikue bai, joten ritmo ezberdinetan, oso markaue, tarareuen angelitzu zan. Hasi nintzen joten, imposible. Claro. Imposible. Eta holako biko taldietan da ez pasaran pragmatikoa kajoien gelditzuko. Bai, nik uste hor bi zenta azkenin gauz funtzionatzia lortu berdekela, ez? Gauzek kantu batek aurrea eki eta jazta. Ez da. Da, karo, akabun ez da, gitarri ez da nire instrumentu, berez. Gitarri da nire ramintxie beste gauze batera heltzeko. Nire instrumentue, nire espresateko eri musiki, da. Gitarri eto kada orain, zitxik sonido guapu dako eta guapu altzatatara, perfecto. Harmonik izango bazan, harmonik izango da. Da, horrein, txiko, amoldain binai, nire tara guztizetara eta gudotenera espresa. Teknika aldetik, Bueno, lasai, ja teknika aldetik... Bueno, burue mogiten ikusi zaitxuta, así que teknika egitxi, bai... Horre egurre zoa, no? Nei egurre gustatzen zitek, hori due, da... Nei gustatzen zitek danetik, zena piston solazue jotzen ikuste behar, bat emate zama, hostia, latza hori. Baina horrek ematezik beste gauze bat, ez? Hori solazo melodiko eta ikaragarri virtuoso batek ematezik, hostia, admirau, ez? Baina igual zuen kantu batek eman txikenaek eral hori, moitxe... Hori da, kordizo bat akune bai ikerreketanik, nik punteo bat eitzen badoten, edo intentaten badoten alegintzen banai punteo bat eitzen, ni taldetik kanpora nuen, eta bera azten badan solo bat eitzen baterizena extravaganti rollo Dream Theater, bera du kanpora. Osa, ezin ze izan. Ezin, ja, ez. Este gortako talde bat. Ez, neu ez. Inoiz ez dute soporta honek punteuek eta... Slayerren esate baterako, punteu azte esaneko, untxerarte. Akabatezuniko asko nahi ostaren entzuten kanti. Slayer justu dek talde bat, eta honi usteat metalzale geixenak, ixetanak ados gaudela, riffek oso guapo zaudek, baina soluk ez. Soluk ditu... Baina, soluen konzeptuen niretzako oso aberranti da. Niretzat, gero jentik itxidakoela, beraku dagoena, eta ez da nire ez gaitasune gaitxik, ez da itxena solo bat itxen. Aspaldirik da, inoiz, zauz zoten da, venga, Mikel, hasi zoten. Pues muy bien. A ver, nahi beti alderantziz pasau izen zite, gitarri jotzen hasi aurretik eta solo bat entzuten nire izate, hostia, erra hau, tio, en plan, dios! Hori, azkenin pertsona dakoitzea bere guztukin, ez? Hori, pa guztos kolorez esateana, hor, tio...
ez problema. niretzako, musikie bokadillo lez da. Dana izan bidona. Ogizetik hasitxe, txokolateren. Horiek. Hori. Txokolatitako almendra, super eskasak. Bueno, bokadillo una mierda. Kantan barden, solu gazazten bazara, da jendi dau, pasiño pillo dago, este bat, 7 minutu da, venga, hombre. Esto soportaten, hori ja, neure... Hor geho bat uste adorri zartzeala askotan gitarristak daukeun egue, ez dira diratik izaten baizik eta solistatik. Bek, claro, etxe baldimak solo bat kantu baten, eta zentzu bat baldimauke, eta sartze baldimezkok lau zortzi konpas, buelta bat, eta solo hori ondo sartute ziok, eta kantuei aportau endizok zehoze, nahi hori oso guapo irutzen. Baldima solo bat, izan dengena, 5 minutu solo jotzen, eta eze kantuei zehoze aportau berri, nahi aize itu atatzen jende aurrin. Bai. Hori ja bai irutzen zitekela pixket, en plan de, bueno, que igual nahi gustaulik ezite gitarrista hori, baina bai, irutzen zitek badao mundillo hontan, solista mundillo hontan badao la pixkat, ego erakutsi nahi hori, edo betxu ze ondo jotzeaten hori ustea badao. Bai, zukalzuak gine, horrelako, jo que se, punteuk eitzeko era bat, bai, baduene amalgama eta kantan, esaten bazun, eske kenduten badoten hau, kanti ez da bardina. Claro. Bai, punteue gehienetan, punteue kenduta izu, da, kantie laburra da. Bai. Tuto final. Bai. Listo. Kanta gehiago usartzen dira, vinilo baten. Listo. Aurrego galderi botako, ja, bi galdera jo falta etuk teknika zegantan. Geo, beste galdera xele horregatzu zauzkat preparaute, baino. Vale, kontzertutan baziok momentun bat, jotzen aia izela pentsatzen ja tensoa, hola, en plan de, hostia, preparauai, mentalki eta fizikoki preparauai, ze momentu hori bazitorrek. Baziok olako momentun bat. Esan txute zenatan, honek aldatuten dute zenak oso brusko ritmua, hau rapidinan sartzeko edo zer dan, hor, bai konzentrabinai, edo lehenengoko erakutsi dutena numeruna eta horrek, numeruek oso markata badauzen, ezin zara egon, da zer erosi bidot etxerako, horrelako bat sartzen basun, ritmue badutxu, claro, baterize bardina da baitzen zure laku, orduen, zuia bazen zenen naztata, agur. Kantue fuera, ez? Kantue ez, bai, ritmue bai. Gero be bai, erretuten bazaran, da zu konstiente bazaran erretu zarana, da non zauzen erretuten, horrek soluzioa erreza dago. Itxirrimue pasaten, edo zer dan, da kamizeten daniko hau sartun. Beste data, ja, hain galdute zauzena, esan bizuni, ya lo siento, peña. Ja. Venga, oin testa dengo jat. Hau hasiguan tapinaren testa bezala, bale? Ni naukelako frikazo bat, ez da, en plan, resumena hori dek. Baina, gara, gero kontura honitxean, todo diosek ez dakila tapine gotzen. Orduan, einean, beste bertsio bat, imaginatzea da ikaukera hau hartuko geladek, rifardoaren testa. Eta, bueno, ja, aipatzeagatik, gero konturatu nitxean, gitarrista denek ez dutela tapini jotzen, ez dutela rifardoa jotzen, orduan einean arpegioaren testa. Orduan, 3 aukera dauzkek. Eo tapin bat, eo rifardo bat, eo arpegio polit bat, jo. Arpegio polit bat ez da izango. Earra izangoan, bueno, momento da, jata kiston zea politxe, Ez enian espero. 12 minutuko solo bat, eta... Hombre, zitalko, makina. Por cierto... Horrek esatuten, nau. Eta ik beare bai, ez? Bai. Ez que, bermion... Ez hau txezate, imaginatzea, ez? Bai, bueno, edade batera arte, horrengo gaztiek ez dut ez duten... Hori nahi, askoekin iguela pasatzizte. Ni uste lekuanetan pasatzea, la efentia edade bat tibera... Per mi ez da Manhattan.
Aha. Esatuten gara batzuk. Eta Eta de vuelta en gauzena, bai. esateik bere partez, esateko Muñon Force. Karo, Julián Muñán. Pandemia gauk sortu den. Hola nintzen gara kasu. Kondu emonda. Muñoi elez. Bai, pandemia baino harino. Da, gero jentia zigazkun, bako pizeten. Etxer. Sonido originala jarri hor dixo, vale, gaur hau. Vale. Aprobado, aprobado. De hecho, rife, joder, aldaketa hori dana, oi, erreza estek, Hori, oitxura kontu imaginatzea dela, baino... Ja, guapo, guapo, guapo. Ia tekniki badakote, no? Joder, hori oso tekniku irutu zitek, adibidez, Ja, movida hori dana, bai. Bueno, ba, hori da, neure aporti. Venga, ietz extra bat euki berko gauan, nunda zeatik. Txamarra, seguruenik eskerreko eskuen. Ze eskoien Ja, irudakote sobran. Bueno, eskoien ez pentsa, edo izango zen hemen beste bat puio hobeto agarrateko. Batzutan mano mantekan da antzuten da puio, bera bakarrik. Bai. Erosi nauen rollo profesionalak eta honek mikrofonunean kanen itzen dizen hori, bai, bai. Hori erosi dut eta jakizu bestaz zeusi. Osa, bai, lehen beti. Kontzertu baten agoraten nahi ganera, atxamarrak atzoten hasi nintzen, rollo bajo bat izatilez. Izan, da, venga. Horren, hasi buelti moten, ian ondan pue bat, libre, edo zer da. Bueno, gauri erosi, da... Ne aurregun pasau zitean, tio, aurregoz tirelin, zen bai. Nik gazte izen akademi baten ekia lana, gitarra klasik ematen, eta, bueno, bajo klasik eta esentea inago ematen aurten. Zen ginean, akademiko grupiluen kontzertua. Bueno, honetxean nik normalin ez talde horrein jotzen, baina gitarristitzuan orduan nik jo berri zen. Eta kantu erdixen puie porkulo hartzea. Eta nire puak beltzak dituk, eta lurre beltza hoan, eta nik kantu egotzen da bera. Ostia, laizte solu jo berdea, eta ostia, behire, eta enian topatzen, azkenin solue bietzakin da porkulo hartzea. Gaizki ertentzia, baina, bueno, Bueno, inok ez badakin zeuzela irakaslie, alda bizana, bueno, akademiko, nere lankidik basakia, baina esplikau nitxoan esan zian, hostia, pues pa tocarlo con los dedos ni tan mal, esan zian batek, así que, bueno, horretziko jau. Venga, eta engoiat, galdera pixkat kontroversiala, kontroversiala, ze batzuk aukera bat aukeratzei eta beste bat. Eta gaina normalin jendi oso seguru gotek bere erantzunek. Vale? Eta gaina ikusi je soinuekin hainbeste relazio haukekela eta zuen taldiek ze eman guke kontzertu batea, ze nahi guke eman. Gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli hon batekin. Es que esto tan ampli bategaz, ¿ves? Es gitarra hon bategaz, bueno. Soinu hau etotzuko da, pantalla hon bategaz, gitarra hon bategaz, baina. Bai, ez?
Bai, beti aldiz imeni zazpimile pedal, da berak itxea gutxule enbidena. Ganera garbizian ez dut joten apenas, así que distorsiño on bat eta ampli, ja. Vale, perfecto. Egize da, bai, gero, gitarrak eta zemat eta txarra, desafineten Claro. adina asko dala, bai. Eta gainea, gitarra, Amplizen, nik ez dute mobidu bihar. Amplizen. gaina kontun hartu gitarra txarra bat askotan seigarren zokiek vibratzeula exagerau, en plan, egin bateiok mi horri eta pasa de fa sostenido a re bemol, en plan, oiteik. Horrire jotzeak orduan, suabe eman erdiok. Bai, hori da gauze bat, hasi nahiena hauntxe gero eta gehiago joten. Ez suabi hau, no, esain gogor gauzi. Ze honek haze subifijuk haze joten dut, lehen SG bat okitzen da zuzenean, da orain hau Les Paul estilua, da, igual kanta sikera, tan, da, edo ritmoa, pon, a toma por saco, apurtu sokie eta fuera. Bai, da, ez da inori ikusi notxan, igual blog de Jose Marin, da sokak enbede ametik atxetik sartun, klavijerora, ez da txikusten bada. Sartzen dutez, ganetik. Ahi ba! Zea, goitik sartu eta buelti atzetik eman. Sartzen dut ametik, onantz. Bai. Ametik onantz. Bai. Arantzitzen dut. Eta hobeto? Teorizen susten gehiago dako. Seguruenik, beste mile gauze asko txarra betakoz. Vale, bueno, baina... Bai, ez da huele eza inklinazioan handizan, sokak apurtuteko begatxa da. Ah, hostia, bai, interesanti, en plan hori egen atxoan. Gero, badauz ja, zubi batxupe bai, bakarretan hau atxeku, Osa, hauken dute dau, erdikua, hau atxeku da holan sartzen diez, bai, ja, amendako jeba euren ranuretsuek, sartzeko hori. Claro, holan kinteteko askoz begatxa da. Claro, bueno, ja. Ez kinte, eta listo. Bueno, segun ze jotzeken ez daue kintau herrik, ez? Denbora osune... Joder, nik afineteko, bez? Osa, beti bajisti eta gitarristi beti desbarten. Bardin desafineta. Ja, egixek, hori egixek. Hemen esateik tipo batek, mundillo eta batek, pieza hori altzatzi ere baziok inklinazioe kutsillo izeteko. Bai. Hori konstiente nahi, bai. Bai, bueno. Hau inagoena proba ditzeko da, orain signature. Signature. Venga, gauza bat ingo jau. Bueno, azkeneo galdera random bat ingo jat, eta oin pasau bat juia iruar natalea. Kontzertu aurretik, alkola edo beste sustantziak orokorrin lagata, bai o ez? Kontra balde? Ez. Bazpare ez? Nik neuk ez. Gana, urte bi edo iruda dute ze alkoholik probabarik. Ah, vale. Da, inoiz ez dut erre, sinusitik unai, así que... Dana daue, kontran, Ja. Ez, imaz, galdera hau etxeiatze, oso... De hecho, galdera hau nahiko berrixe, baina dego mitikue rockstarrak edo metaleru danak mozkor batzu ituk eta zea, eta... Bai, da, mozkorbe jo dut, bai, joder, gero konturetut esana da, nitzako respetu falta bat, jentia datorre... Mille gauza dauzeitzeko, zuk joten zure egunien. Bai. Alda izan, aletik ikusi, zebeti jolastuten dabe, ez da izitxik, edo liburu bat lehidu enbolaz ondartzan. Da, duez, zeu ikustera. Da, zu edozelan egotiek, niretzako respeto falta bata, zu ikusten datorren antzako. Bai. Bueno, igual bera dau, ultramapa, bueno... Bai, baina ulertzea dire, bai, ulertzea. Bida, neure ikuspegiz, albokuek zeritzen dauen, bueno, ja berak ikusi biko dau, eta opa bera, bai. Bai, ulertzea. Bai, nik personalki, kisto mozkorraztia darra batzen, baina... Kaina batzu hartute isotzik gustatzen zitek, baina batien nire nervioso gartzen hauela, orduan... Bai, jente asko li pasatzen, rollo, bilurrek entzeko, edo zer dan. Akabo nik eitzen dutena da, puen katxarro, menien. Da horrek eitzen duz, beste bilur batzuk endo erain. Por cierto, zitale esateik nahiko dako bernietarra izeti egaz. Handik. Ahí estás. Gauza bat ingo jau. Momentu baten ni urbilen itxik, eta utziko hauten ben jendiki neu bakarrik.
Vale? Eta, a ber, normalin konbidatu danak gitarri jotzei, be. Zeatik gitarri joko gela, baina, bueno, nahi handi bat txiste batzuk kontau. Nahi deke nahin. Nahi deke nahin, vale? Gure da zuen, lehenago kanti imizune txokot. Hona egena. Playthrough, zelan da hori. Playthrough, hori. Venga, epa, a ver, honai. Voy bai, todo tuyo. Y, Andoni. Sonido original, activado. Bestela ez tigoztik entzuten da, oin bai. Hori. Listo. Vamos, bunda. Horiek. Super ondo. Ondo, puta madre. Gero, ni goinestia datu baino, gero atxuko ya. De hecho, beti oin iteat pixkat, hori, elkarrezte promo pixkat itxeo Instagramen da hori, beti gotzea zehose, da, bueno, normalin, o atala hori gotzea, teo bukaeran ingo jaun zehose. Osea, teo bihar ikusiko ya. Ba, bueno. Bueno, lehenengoko kanti izan da, imizun lehenengoko kanti, hori... Bueno, baino playthrough beti zioko, ez? Entzutie gaini entzun da ikustie guapo ziok, hasi. Ikusiko ja, a ver, semuz. Bueno, ja, jungo batzuk gusto pertsonalan atalea, bale? Eta segurazki hemen, hauta gero bukagun goio, ja orduta pasatxo gitxik. Eta, normalean,
ordu terditik pasatziztite gustatzen, ze, claro, gero YouTubea iso eta gizton ladrillazo zarraek, bi ordu eta piko, vale, lan, jendiei etxio gestaren ikuste asko... Sortatan izen, Bai, dana. hori de inaldia, baina eske kontudek, hau nire zea personal bat, baina zio jende asko etxegena Twitchen direkto batein, eta gero iteik editau. Nitzo bat ez aztik ez goik. Tal cual. Bai, ulertuta zoitu. Etxa bat ez aztik ez goik. Gitarrezketik ikusti nahi dek, eiba, osoik. Más o menos hasieri ez herri buruz dan badakizu, erdixe herri buruz dan badakizu, eta maieri ere bai, eta bakoitzek interesau da esona ikusi jasela, eta listo. Hau esan da, talde gogoena. Talde gogoena, ez dago talde gogorik. Depende momentu da, aldoten txun gauze bat, edo beste... Bueno, beste erabatea zen, asko gustatzen zeiken kantua, o asko gustatzen zeiken talde bat. Azken aldi zen entzuten nauen talde bat, eta asko gustatzen daztena, Gaerea izan alda. Gaerea? Portugalgo black metal talde bat. Bai. Black metal moderno izango nagoen, gaur eguneko super fresku da. Konzeptu asko guztetan da bai eurena, ez da Slipknot eskaretak emin ziela, bai, dana jakintzak euren izenak, eta honek kenkaputxe eta duez, danatu ez bardin jantzitxe, super impersonala da estetikie, da ez dakizun hortzut izan, habre padakiz, da basu kontzertora, hombre, Jose Mari. Bai, hori. Asko gustatzen da, bai hori, bai filosofia aldetik, edo zer dan, Vale. Eta disko favoritue, eo bestera bat esan da asko gustatzen egin disko bat? Disko favoritu esango nagoen, dutene askatu korapilloa. Muten duz dala borobile. Osa da, disko borobile, azitaka bat. Bada, usolan asko gustatzen da zen diskuek, Seigarren mesa Amen Rana, edo Jane Doe Convergena, edo zer da, askatu korapilloa esango nagoen. Ok. Eta kantu favoritua, eo asko gustatzen egin kantu bat? Convergena esango, All We Love We Leave Behind. Hola, bermioko inglesen. Maite dozunea txinitxu bizu. Asko txiko inglesa espentsa asko zobi danik, así que lasai, horlako jo. Vale? Dream Team bat. Hau da, formazio bat egin goukena, rollo kontzertu bateako. Claro, hau, beti zetean, hau dek beste baten galdetzeko, gustatzen zeiken bajista bat, gustatzen zeiken baterista bat, bueno, dek, nahi adazkenin talde bat sortziei, supergrupo bat sortzie, jende ezberdin egin. Zein aukerako guan. Joder. Gitarrista esango nagoen, Kurbalou. Vale. Vale. Baptisteko bateriza, esango nagoen. Horein ez da izan dako izena, nik ni idea. Makinarias. Da bajistie asko gustatzen dazten Alex Claypool, da, bai horre grupuen ez dako zer ikusirik. Bapes ganara. Bueno, jendi gauze arraro asko esan izen ditxik aldera ontan, esan nahiat, ez dauek ez dara bere zentzu bat bilau herrik. Bai. Herri horra aztek. Da, abestuten neu imengo nintzen. Zeitxiriak emontaten duten neuku dut izan parte horrena, da, bestiak ikusteko neuku dut esan nien, edo intxeten zeiu dekuniko, edo kontzertuek. Vale, bateristi, gitarristi, eta bajisti, Les Claypool ordun. Edo konbergeko bajistia bai, esan aldot, oza, berin nahi okorrako beren izena, bai, Vale. Jose Mari. Jose Mari. Vale, arki. Ikusteko falta zaigen kontzertu bat? Dillinger Escape Plan Bartzelonan, ze entradiokin nagoen, eta gero azte bi harina bedolan, asidentioki zalian, da Europako jiria suspendidu zalian. Ahí ba.
Da, handik eta, bueno, ja esan zabian, despedideko girizala, da hori ikusko nagoen, ikusi txalkotaz, Mm? Hellfest baten, da, bai, salan ja izan bide hori, Ja. de puto mas. Bueno, izan, no, ja, hauntza izoko da bio estabe, aurten, bai, Nueva Yorken, da, nahi jungo. Ez, ni aurre urte nintzen, eta oindik ekonomikoki ez nauk rekuperau viaje hortatik. Así que, Ez, bestela gaerea, bai, gaerea ikusteko gogo masiak dut. bai, vale. Gabon, por cierto, Ander eta Iker, si más jendie txatin kaso jen, eta Gabon esan. Vale, norekin nahiko uke jo kontzertu baten? En plan, kartela konpartiu horrek esan nahi dundanakin. Ba, enai oso fetitxisti, egiz esan. Ez? Ez, bat pezean era. Bea, beste erata galdetu goiat. Zein nahiko uke personalki ezautu? Jo, ba, Ba, igual inor bez, bazpare inorrez. bitu, baptista esan dut lehen, eta baptistek itxin jau, ze kantantie, ba, arazo batzuk dako, sexu jasarpenak dizela eta, da, bai, bitu, ba, imagine zetuko Ja, ba nagoen da, argazki beze, beraz. ja. Hori, normaline, esan txut, nahi oso fetitxistia guztaren az grupuek ikustie, eta hola, da konpartitie esan nahi zuen, bueno, ez da utxarto. Ja, Ez da parasei, esan dut. vale. Maietxan zoten du anestesiagaz, da nire txako, grupo referentie da, eta da ikustie, beti postena. Bueno, maietxan zoten dute anestesiagaz, eta gazteizeko entradak hartu dutez, por si acaso, disfruteteko benetan, zitxiko ala horregunean, esto disfruteten talde, Iba, hau aprobetxau gehiat esateko, en petit komite, hemen zaudeten 6 pertsona i eta beste txatean dauden 6 pertsona, gaur ditzen dutela Mikel Kazaldizekin, urrutziko gehiat. Igual, horriko gela gitarrizketa matea, edo ez, etorriko ala, txikas, bai, behak ditzen diat, eta ja egune jarri diau. Bai, guztoan atxio, eske, hostia, Mikel Casaliz, tío, puta leyenda. Bai. Euskal musikan de, irutze zitek, kriston personaje importantie, tío. Ma taldetan egon dan, ze taldetan egon dan. Hombre, beti onda supergrupu bitzen, Hori de gizek, baino. Vale. Hor, barkaiez, ja, ni jarri no pixke fetitxista. Venga, hurrengo galderie. Nor berpiztuko uke? Eta nor berpiztuko uke bere kontzertu bat ikusi eta berriz zuloa botatzeko. Ostia, Bate esan zian bezala usarri tirar. Joder, ez dakitzut esaten. Ostia, fuera joan hartu zaru. A ver, nahi baldimak lagundu goiat, eta esango txiat, normalin hemen kexena repetidu ditugen izena dituk. Mitikísimos danak. Kurt Cobain, Freddie Mercury, Jimi Hendrix, eta Dimebag Darrell. Lau goxe dituk ixe eunek esan ziztekenak. Jo, ez dakit. Queen asko guzatzen, ikusko nagoen, ondo. Ja. Bai, berpiztu ze momentotan, época decadentie okintza buena drogakaz, igual, bai. Igual, orduntxe, ez? Bai, ja disfruteti dako, ja egun baterako datorren. Tipo que están desquiciados konzertu, en plan a muerte. Vale. A ver, beira, nahi nire txuletian. Existe ja hainbeste galdera, momenti batzu bat zeuzkat, baina... Vale, galdera aurreko aztinean lehenengoa aldiz, eta zauek pintie galdera kontrovertido hautako baten bihurtuko gala, vale? Eta botan, baiat, preparaute ala ba. Bai. Lertxundi ala laboa. Laboa. Dude gabe. Pum. Bai, dude barik. Zeatik. Pentsaten da lertxundi dala, gehiago kantautore aluso,
Bai. Eta bestiek askoz begeitzau indaga zauela musike eta esperimentazioen eta musiko moduen askoz be musiku hau da laboa, gero aldatxu guzti gehiago da bitxi hau, Bai. bai laboa sali, Bai, irekin nadoz, Natxio. Ganera, Benito Lertxundi inoiz ez dut ikusi, eta Mikel Laboak egun hon esan duzten baten. Ja, lau... Laboan anekdotak nire atxek beti kontatzeik beak aztiguan inda, laua asko txiretorrola kontzertu matea, nire atxe pixket gitarra espainola eta jotzeu bentzian da. Mikel, gitarri jotzeko kontzertu bat egon galdizuz, lanin, goizo lanea jutu nahiz, da zera, denbora gutxia bat, eta zan bentzan, hori gitarri jotzeo ez, hori bizitze hori ez ona. Ola oso zan bentzan, nire atxe beti kontatzei beha bakik, gizon zahar anekdoti, ja neure gizon zahar anekdota kontatzen bezala jarri nahi, baina, tiporta. Bale, lau galdera zauzke hau, hendik. Bale, pixkenaka, eta gero ja pixket, zauze xeuel, sakonduko jau bat euskal metalai buruzta, hola? Hendik genet tartetxo bat bauko, lauko. Orduan, baukek, imaginatzea desetz, baina baukek ametzetago gitarra bat. Ez dago egin plan gitarra bat, hostia, gitarra hori nahi diat egun ematen eukio, gitarra hori guztu hau gigonian. Ez, gustan da probati gitarrak, bai. Bitu, honen anekdotariko biena, bitu ze kolore dan, da junitzen txirulara gitarra baltz bat pile zatina, da bitu zera zetor nintzen etxera. Enai oso fetitxistia guztaren da, ez da, batxutan bai gelditxutan nahi, probako nahuen, batez be dizeniko, hori, esan zutena, subirraro atako, edo zer dan, aproba ditxe arren, que pasa que, igual mierda bat, guzteko lekidaz, mejorak eitxi oneri, edo zer dan, da, sin más. Osa, enai... Ez daukeke modelo bat, ozia, ez dugina... Bai. Vale. Como duizatiraz, ja... ondo. Ja que txirula ipaudeken, oin enteragu bat txirulan ze papel emantzia, no ze mateku aizeruan kontu, oin, engoiat, la resistencia o galderie, baino beti zateat, dek nere era. Eta nik ez dian jakin pankun zematiru daukeken, ni nire jakin zema gitarra dauzkeken, momentu hontan, eta zemat dirupa hau deken bakoitze. Bueno, dakot hau, dana LTD EZ berreunda berrogeta masei, estoy zema pagako nauen, lareunda biku, hortik. Modifikazio bakarra dakona da, selektorra ez da lakorata beratzuten, sino eskerrezkoi, hori neu kanbizo nauen, ze batzutan zoten kanbizeitzen nauen hori, da... Zebez. Da gero besti da, ez da duten errementaten hau. Kontuz. Da gero besti hau da. Ikerrak esaten zoles Harley Benton bat. Sosketa baten tokai azten. Eta pastilli neukan bizen hotxan, da MG larogeta bat. Erakutsi logu, favorez? Harley Benton logu, zaharra deko? Bai. Oso zaharra dek logo hori. Joder, honeko kingo da... Uste asko. Bai. Vale, perfecto. Ja basek hau. Zema diru hau egin gitarratan. Bai. Gero ja juguetitu pedalak eta ez da izer, hori esulez galdetu. Hori, gitarrizketak dek eta pixket soinui buruz iziki gustatzen zite, baina ez, broma hau entre comillas gitarra atizik. Eta gero batxe, ostia, batzuten pasada baek, ikustek batxe, ostia, adibes, igual aiz gehiago pedal, eo juguetito salie, eo PR hori daukekelako, ez? Baina gero hemen di pasado ditu gitarrista batzuk, igual, 5.000 euro da gitarratan, Geixo batzuk. Baina esaten nien plan de, baina zezaten nahi. Bakozun? Bai. Nik honek atxarruek lehen erakutsitxutena zulize, 200 euro kostaten diez, bakotxa. Bidiez, gero eunda piku
preamplifikadoran, bera pedaleri ebe 1 euro kostada, ja azteko. Ja. Igual ez dila gauzek arestixe, baina sumatzen, ja... Eta gero pedalak ez dotezenak erabiltzen. Ja. Zan dauz, lokalan badauz batzuk, gero itxitxe beste batzuk, da, bueno, juguetitos. Gero ez tezara zoten da, ja, da gero non sartu monta, bueno. Vale, venga, bi galdera gatzen zizku. Galdera hontan nahi diat, eskauko eta aipatzeko post gitarrista internazionalki gustatzen zatxikenak edo iretzat importantik izen dinak, eta gero beste bost Euskal Herri mailan. Euskal Herri mailan, bueno, neure inguru mailan gehiago. Esango nauen lehenengo eta behin, Sergio, orain momentuen Elisabetxeko kantanti dana. Buah, bai. Morroi oso kabroia da. Dako belarri bet, brutala. Osa, neu jo zauen, zor gertzen, nik jo zauen, da, igual juen kontzerto bat ikusten, da, urrengoko aztien, ja beste kanta 2-3 ekarte zauen lokalera, ja, oso morroi metodikue, da dako plangintxerako eta bizino oso ona, gitarran eta gero taldien bai, beran taldien hori bizinue asko ikusten da. Elisabel zirutu zitek kiston grupazu. Da, ez dinot, berak bakarrik itxen dauzena gauzek, hor talde lana dau, bai, beran bizinue asko da, eta asko guztetan da, zelan organizetan dauen mentalki horre gauzek, eta eruten dauzen aurrera. Gero, bigarna esango nauen, haitxetu dutena lehen bebai, askotan, da Sabat, nik azoten dauena zorretzen. Da, Lea Buletxekue, da Elisabel Txekue, abera da naiz esarra da. Da, niretzako teknikoki da, makine bat. Asko guztetan da, ez zelan zoten dauen, teknikoki gauza batzuk, ja handu, bera. Relazio oso luziedako temporan beragaz, orduen inoiz komuniketeko eri ebe oso fluidu izan da beragaz, da, eta oso gusture nahi beragaz joten, urte askotan, gero desinuko bizaben, da hor para gendun, napur bet, orain ozta bere gauz rekuperaten, niretzako oso nada, eta, portento mandu behar. Da, beste bat, nire lagun oso nada nabe bai, da Tutzeko Edorta. Edortakin... Dakona, abilesiza, eitzen dauena oso errez emoten eitzen dauela. Osa, etxu emoten oso virtuosu danik, anai egon bera ikusten, palomiteraz. Asko guztetan da, zelan pentsaten dauen bebai, hori esan zutena pragmatismuna berak esan dozten, eurek irudiez, orduen pragmatiko izan bizara, altzuekin gauzeo extravagantiek, berak ja beste konpainietako, esan eske hemen, ejekuzinu eta hau, da atarabidez kantakolan, ze bestela, bankamotxitzitzen zuten taldia. Da, asko guztatzen da, seguruenik izango da taldie gehien ikusi duten atuz, eta tonto, edorta ikusi dut, 7.000 beste bat esango nagoena, da arritxut eitsi dozten lehenengoko bihar ikusi nagoen erik, da Numeneko Jabo. Vale. Numen oso loko, zio, hori traion, increíble. Bai. Nitzako, akordaten nahi ganera lehenengoko bihar ikusi nauzela, ondino bateririk ezaguiniko bitxeza. Onzien tarte baten bateri barik, da hor ikusi nauen lehenengoko bihar berataldie, da erute ezaguien baterizek ez da izede baten, edo sampleo bategaz, edo zer da, da faiuk emoten hasi atxoaz. Hasi izan bera bakarri joten, zema temporango gara hor, 20 minuto, besti ez joten, ez da konstiente izan basan joten dauela, edo berotuten bakarrekon basan, emondozten sentsazioa, eske hauri da pasinu, ez da hori joteko, batxo ingo. Gero, hauri, badako zene melodizek numene, marabila, gero cerebrale fusionen behon zan, hauri, lehen esan dutena,
hilera esaten, da berari behi. Da askana esango nahuena, ni badau jente asko itxikotena, Osa, gabun da, neure boskoti esangot, balenegoko irurek oso harreman zuzena dakotelako, da gero ba orain, askana esangotena da, azken aldizen, gehien guzti jazten gitarristie, da, ez da hileneko Ander. Nun, ze taldetako E, gau? Ze talde? ez da hilen. Ez da hilen, vale. Ba, gitarra garbi, ejekuzioek eta melodize super guaputi ez, Hori, agresibidadia ez dau galtxien, mararia. Taldie bera da, marabian txako. apunta moiat. Bai. Instagrametik txapi emateko haber animatze aldin gitarrizketa ematea. Agente maju da, Aha. Hain, azkenin betire pixkena jende berri sartu nahi baldin maia, eta olakotan aprobetsatzea pixkat apuntatzen juteko. De hecho, urlik kendu moia, ja, listatik. Ja, India eta gaur. Listo. Vale, guai. Mm. Eta Ba, gero, ba, internazionalak. Bai. Ba, lehenengoko irurek segitu duten moduen relazio zuzenagaz, esango nagoen bebai, Tanoko Oscar. Tano da grupo katalan bat, duo bat izena bebai, influentzi handize esango dakola sorgertzen hasikeran behintzat. Ez du itzen musike estilo bardinebez. Bai konzepto asko bai hartu dut bertatik, duo bat izan biharra, eta zelan oktaba, eta zelan egin gauzek, beragaz oskarregaz berbaintze gero, eta gero txoten daue, aukeri da dako zuien tano ikusteko, ez galdu aukeri, eta poie geruen, zetxe volumen brutalizimo entzoten da bide, bai oso divertidu da merezidu du. Da gero bestiek, bai ez dut zela esetit, esango nagoen Kurbalou, konbergekua, Vale. Nitzako referenti da, hori bai dela referente musikala joten dutenan. Ze, konbergeri esker sortu diez milioi talde Baptist eurekue, edo Trap Dem izan aldana, edo lakuek, da, Kurbalouek dakon joteko erie, da, kojonanti da. Kojonanti da. Horrepe ikusitxako tez, da, de hierra. Pero beste bat ez dutena ikusi, da igual bai esan binauen falta ez dara ikusteko. Da, Omar Rodríguez López, de Mars Voltako gitarristia, eta atetraibineku ebe bai. Bito esan badoten soluek eta ez da la guzteten, bai hori ikustie ja da, guzteko lekida, ez da? Ikustie, zuzenien, bai, hemen, Bermioko kapillen, nebretxako, bakarrik. Da, ez da ipa esan nuen, iru, esango nauen, igual, amenrako gitarristek asko guztetan dazte zela. Batez be bat, Outbreakerreko gitarristi dana be bai, ez da euren izenak, bai, bueno, no noiz bat esan Bermiora esango txatia, zelan da izenak. Batez be amenran eitzen dagoen, Outbreakerren zelan joten dauen, eta Outbreakerreko melodizek eta asko guztetan da, ez da, gana kon komplezutasune, black metala jarkorra gaznaztata, eta horrelako hau bai, amenra, amenran emoten dagoen atmosferak eta barabile bat, oza, ikusitza gotez biharritzen, azkaningoko biharretorziena, da, oza, ikaratuteko modukua. Da, beste bat, esatiarren, jak ez du zen ez duten, da ez daku zeuren izena, Gaereako gitarristak esango nahi zen, Vale. Listo. Bueno, basun esangote, Aitor Gorosabel, zu tranquila goteko. Eskerrik asko, hortziok guri behire. Hombre, Aitor Gorosabel behar referenti da, eta holan mille pertsona dauz, ez dut esanak aitxetu, bueno. Ulertzea, bost... Eurepe estos tiene aitxetuko esan neuri, así que... Azkenin bost
estek asko dek, baina eraberin estek asko, ez? Pentsatzen azte baldin maize, zenbat jendek influentzia duen gure jotzeko erie denboran zier, azkezkenin askota. Juk, adibidez, Bai. kaereak Hombre, influentzia hau, konbergek influentzia. nire lehenengo taldie dakotena oroitxapena kortatu da, baina inok ez da esango Fermin Muguruza gitarrista hona danik. Bai, edo es referente moduen izateko moduen, bai, bueno. Baina azken hortzio. Vale, baina ordu ta erdi india, así que ya azkeneko galderi ingo, jat. Oina arte bizkete hon gatu azkeneko ordu erdi honetan ire guztu gaitzen, ez? Gustatzen daken, zetal. Eta bat lehen kontaudek zehetzaken gustatzen, soluk eta txiken asko gustatzen da. Hoi nahi dira jakin, bizket zehatzo zehetzaken gustatzen. Eta eman baiat aukera bat, bale? Eman baiat aukera bat momentu honetan, mundun, edo Euskal Herri mailan naheken bezala, artista eo talde bat, eta bere diskografioa zue ezabatzeko. Ez dira zen pertsona hori akau ingo genik, ez? Baina artista izati utziko ziok, eta bere diskografio zue, desaparezio. Zein aukera. Hau da ona gitarrizketak ikustina, eta ja gauza batzu ja preparata okitxina. Lehen esate zen duen polemiku izango zala hau galderi, eta jente asko esaten da reggaetoie, edo reggaetoneroren bat, edo zer da. Oso erreza topaten dut hori esatie. Eta ez topaten bape kontrovertidu danik. Nik, nire aukeran egongo bazan, da omen dau polemiki gaurkue, da Phil Anselmo. Phil Anselmo kintzauen edo zer, kendu ingo nagoen. Estokure, referente batokin, fastiste bat. Eta da. Eta minpillo itzen doz. Inzabenik horrelako txorradak eta horrelako mierdak esan, hortik aurrera jaztoten txun Down, Pantera, Sesebes. Da... Min itzen doz, diskografize borratia? Bai, bueno. Bai, ulertze. Nik haude gauza bat batien neire aurten rezune honauk, aurreko urtin. Pantera jotze zian. Eta... Bertxinio taldie, Pantera dako naizena, eta batzuk... Pant edo era, nahi deken aukerau, nahi deken erdixe aukerau. Eta nik enian kontzertu hori ikusi. Eta alde bat evidentemente, Phil Anselmo irutzatelako hori, izan degena, tipo abiertamente fascista eta racista dan pertsona bat, ze hostia, tío. Ze hostia. Ez? Bai. Nik argidakot, bueno, seguruenik beste referente txarra gope badakuz. Bai, Igual consciente edo inconsciente, bai. Baina eske hori bazeki hau. Kontu igual beste baten ezin hau jakin, baina eske Phil Anselmon kasun bazeki hau zer da hon, eta bazeki hau ze esan ditun, eta gogorra, eta nei Pantera asko gustatzen ziteken talde bat, eta tartin behin digena atxutxeat, eta Anselmo bea kantante bezalare oso hona dela irutze zitek, baino izatekena, en plan... Olako pertsona bat entzutie da hori obiatzi ez tegerreza. Gauze batzuk obiatzi. Erreza bai bada, bestela etxo egin detxuk esan. Bai. Pasa que zuri etxule zeitzen minek, ez du, bitu errezu esan zu, da aurten ez lautartu prebeil erungo da bian. Eta hori... Harinauko jirie 2015 edo egingo zabien Europan, eta kansela erainintxoien morroien neonazi betalakon. Bai, baina orain ja ez da. Baina berdine da. Karo dana. Bueno, zerengo txagu. Esate baterako ez juden festivalera. Karo. Claro, eta... Ni urte piu da, nunela resure beguna. Nei ordek nire, unik usteat dano dauzkeula kontra esanak, ez? Baina nire kontra esanetako bat egertatzezik, zenetzat resu nire oporra etu. Literal. Ni oporreta juten auk resule. Normalin ostiralero ogixetxeat, eta bueno, nik urtin ostirel bakarra libratxeat, eta resuko ostiral hori. Claro, ikizatekena, ni nire atik, nire guztuatik gain hau festival batea juten diruen nazi fascista ipatzexona, eta hortzio nire kontra esana, ez? Bai, hain hauk, eta aurten entradi hartu indiat,
gilipollasan aukelako, ez? Etxeatelako, en plan de, bueno, hori txarrak, baino nik nere gauze honak nahi ditxea, eta jazta, ez? Bai, ez esate baterako Virgin Roek Hellfesten ezaguan jo horrelako gauza gaitxik. Inek hori? Virgin Row. Da, frantxiko talde bata. Hor, Ize Bretañako etiez, bai, ez diz berritu. Da, hori beha grupazo bata, Osa, gitarriste oso ona, ez daki euskeraz, bai, bueno. Nik frantzez ez, así que ez montau abalko denean. Bai, taldi oso interesanti da, diskursiboki be oso diskurso ona da, pentsa niretzako. Nazi beha basara, ez. Bai, niretzako bai bada, diskursiboki eta koherentik izan horrelako hausekaz. Agresio sexual batzuk egon ziren Hellfesten, esate zabin segurtasuneko jenti hon zala, hor sartunde, gero ultraderechako grupu eribe ekartzen txasu, esan zabe, bueno, gu honetan zirkuen, nunca mejor dicho, ez du parte hartu, da esabi parte hartu, atxera bota ziren festivaletik. Putos vamos. Hori ez tek erresa, Ez. Ez tek bate erresa talde bezala olako festibatetik atzea etxi, Printzipixu ni dauzketena baino hobi hauek ematen unez. Bai, edo... Ez dut saber, oza... Bueno, ja orduta hoita amasei, azkeneko gauza bat eskauko eat. Eta berriz gitarri jotzeko, hona idegena. Eta nik gainetik sentitzeiat, baina nik gainetik zehotze punte hauko eat. Bale? Vale, ba. Ire baimenakin. Zure kanala da, zer ingo zu bota. Nola. Ez hau pentsoten zer ingo zu bota. Zure kanala da, zekusune ingo. Zeu pagaten zu lokala. Nola? Zeu pagaten zule lokala. Zekusunen bidot. Hombre, a lo tonto, Zoom pagatzea dilero, eta, hostia, 18 euro etuk hilin, putakume hauek. Bestela, berroi minuture moztu etxe betu. Hileria. Aurrokin zuia youtuberako korti egin zai. Ja, baina nahi gustatzen zite gauze asko bat itxeki, ez gauze bat atiraka. Vale. Eta jona egena eta ire gainetik zeuz etxe jaten, eta hoxe, txatin ontzaten danoi, eskerrik asko, eta beste bat arte. ¡Hoy pute semi, Zakintza te jodidu dala, Hostia, hainitxean en plan de... Nun sartuko ya tau. Bitu, esan txutena numeruna hori izan da. Da, bat bi, bat biru, lau, bat biru. Bueno, eso es normal hau esokot, vale? Eskertu goiat.
Aio, aio, banoi! Ezkerrik asko! Eta arte.